Egun on guztioi, eta eskerrik asko Ekonomisten Euskal Elkargoarekin gaur hemen egoteagatik, kontabilitate eta auditoritza hiztegi terminologikoaren aurkezpen ekitaldian. Gaur ezin dut zurekin egon, COVID-a daukat, orduan etxean egon behar naiz. Mila esker hiztegi hau posible izatea egin duzuen hori. Bai finantziatzeko aldetik, eskerrak Kutxa Fundazioari, Eusko Jaurlaritzako Kontrol Ekonomiko Sailari, Herri Kontuen Euskal Epaitegiari, eta baita ere, Ekonomisten Euskal Elkargoko Ekonomista Auditoreen Erregistroari. Hiztegiari babesa, ekonomikoa eman dutenen izenean, hemen dugu gurekin mailan, Ana Alguera, Herri Kontuen Euskal Epaitegiaren presidentea, eta gurekin aretoan dugu ere Manu Galdeazabal, Ekonomista Auditoreen Erregistroaren presidentea. Ongi etorriak Ana eta Manu eta mila esker. Eta Kutxa Fundazioak, bideo honen bitartez, egon nahi izan du gaur hemen gurekin. Orduan, mesedez aurrera bideoa. Mila esker gaur hemen egoteko egin diguzuen gonbitagatik. Tamalez, telematikoki bada ere. Gustora asko onartu dugu gonbita, eta aurrez aurre hortxe zuekin egoteko gogoz gelditu gera. Zein da ordea gu gaur hemen egoteko arrazoia? Horixe azaltzen saiatuko naiz. Kutxa Fundazioaren helburu orokorra, Gipuzkoa bidezkoago, jasangarriago, kultuago eta sortzaileago bat lortzen laguntzeko erantzunak sustatzea eta babestea dugu. Pentsamendu kritikoaren eta konpromiso kolektiboaren sustapenean oinarrituta. Egin nahi dugun guztia hitz gutxitan laburbiltzea ez da bat ere erreza izaten, eta argi ikusi dugu hori oraintxe izan dugun hausnarketa prozesu luzean, non 2030 arteko estrategia lantzen ari geran. Azkenean, aipatu berri duten propositora iritsi gara. Proposito hori, ahalik eta modu eraginkorrenean gauzatzeko, inpaktu eredura jauzi egin dugu, eta kanpora begirako 4 helburu definitu ditugu. Gure barneko funtzionamenturako ere beste 3 definitu ditugu. Lehendabiziko helburua, estean bokazioak sustatzea Gipuzkoako haur eta gazteengan, orientazioa erraztea eta Gipuzkoaren zerbitzurako talentua garatzea. Bigarren helburua, kulturaren eta zientzien bidez gizartearen ezagutza zabaltzen laguntzea, pentsamendu kritikoa garatzeko gaitasuna bultzatuz. Hirugarren helburua, Gipuzkoako pertsona eta entitate guztiok gure gizarte ingurumen konpromisoa aktibat ezagun, eta 2030 agenda lortzen inplika gaitezen sustatzea da. Eta azkenik 4. helburua, Gipuzkoako aurrerapen sozialera bideratutako garapen ekonomiko jasangarria sustatzea. Hurrengo pausua berriz, helburu horiek lortzeko bidea ezartzea da, noski. Horretarako, orain artean landu izan ditugun 3 palankekin jarraituko dugu lanean. Hau da, gizarteari ikaskuntza eta inplikazio esperientziak eskaintzen jarraituko dugu alde batetik, beste eragile batzuekin lankidetzan arituz balio partekatuko proiektuak sustatzen jarraituko dugu bestetik, eta Gipuzkoako gizartean eta ingurumenean eragin positiboa indartzeko 3. laguntza ematen jarraituko dugu azkenik. Eta azken honetan kokatuko genuke gaur aurkezten ari geran elkarlana. Izan ere, argi dugu geure buruari ezarritako propositoa gauzatzeko bide honetan, beste erakundeokin batera aritzea degula aurrera egiteko modurik egokiena. Diru laguntzen deialdiaren bidez, ekarpen ekonomikoa egin eta bide lagun bihurtuz kasu hontan. Bide lagun hainbat ideiatan bat egiten degulako, hau da, lerrokatuta gaudelako. Izan ere, hizpide dugun proiektu honen helburua euskara bultzatzea eta normalizatzea da. Bereziki, auditoritzan eta kontabilitatearen inguruan lanean dabiltzan guztiek euskaraz jardun ahal izateko tresna baliotsu bat euskara eskura jarriz. Edozein eremu profesionaletan kalitatezko lana euskaraz gauzatu ahal izateko, ezinbestekoa da terminologia tekniko bateratu eta adostua izatea. Adostua, hasieratik bertatik, erabiltzaileak izango direnak prozesuan txertatuz, elkarlanean. Arlo profesionalean hizkuntz ohiturak aldatuz, euskaraz gehiago eta hobeto aritzeko ezinbesteko tresna.
Garapen jasangarrirako helburuetako 17. ere, helburuak lortzeko aliantzak alegia, horixe du ardatz, aliantzak, elkarlanak. Eremu ezberdinetako eragileekin aliantzan aritzeak, ezagutza anitzak eta adostasunak bateratzen dituen baliabidea gauzatzea dakar. Zuek diozuen moduan, zabalkunde handikoa izatea ahalbidetuko duelarik. Horixe baita azken helburua, ahalik eta erabilerarik profesionalena, zabalena eta anitzena edukitzea euskera. Oraingo profesionalen artean, zein etorkizunean izango direnen artean. Eta gure kasuan, helburu horrekin bat eginez, nolabait geu ere ibilbide horretan partaide gerala sentitzeak, eraldaketarako hartu dugun bidean indartu besterik ez gaitu egiten. Zorionak beraz, eta mila esker. Bueno, finantzatxoa garrantzitsua da, baina baina honelako lan bat aurrera ateratzeko ezinbestekoa da lan taldea. Erabat, harro sentitzen naiz hiztegia egiteko batu dugun lan taldearekin. Euskal Herriko unibertsitate guztiak parte hartu dute. Euskal Herriko Unibertsitatea, Mondragon Unibertsitatea, Deusto Unibertsitatea, Nafarroako Unibertsitate Publikoa, eta beraiekin batera lantaldean parte hartu du ere gurekin dugun Edurne Aldasoro, herri kontuen Euskal Epaitegiko kidea. Eskerra zuri ere Edurne, eta baita ere beste taldekideei. Eta lan talde honetan, kontabilitate eta auditoretza hiztegiaren zuzendaritza teknikoan, usei izan dugu, terminologia hiztegietan eskarmentu handikoa gurekin hemen dugu useiko kidea den Iker Etxebeste. Mila esker zuri ere, Iker. Konturatu zaretenez, erakunde eta pertsona asko daude hiztegi terminologiko hone atzetik, eta horretik ere, eta horretik ibili dana Ekonomisten Euskal Elkargoko Euskara komunitatea izan da. Beraiek sortu zuten idea, eta beraiek antolatu dute hau guztia. Ekonomistek osaturik dauden gure komunitateek eta lantaldeek paper garrantzitsua dute elkargoan. Beraien hausnarketei esker lanbidea erakitzen dugulako. Mila esker guztioi, eta gaur batez ere Euskara komunitateari, Euskara komunitatearen izenean Ainhoa Saitua dugu aurkezpen honetan. Eskerrak eman ondoren, zurekin hor daudenei emango diet hitza, bakoitzak hiztegia jorratu duen tokitik bere ezaugarriak adierazteko. Euskara komunitatearen ordezkari gisa eta EHUren aldetik lantaldearen parte hartu duen kide gisa, Ainhoa, zurea da hitza. Lehenengo eta behin, eskerrik asko, batez ere Ekonomisten Euskal Elkargoari, eta proiektu honetan parte hartu duten, erakunde eta pertsona guztiei ere, batzuk ja aipatu izan dira, gehienak, eta gogoratu Euskara, Euskal Herriaren berezko hizkuntza dela, eta gainera Euskadiko Autonomia Erkidego honetan, estatutuak 1979tik aurrera esaten duenez, ofiziala dela ere, ez? Eta horrela, biztanle guztiok, eduki behar dugula eskubidea, jakiteko hizkuntza eta erabiliak izateko, bai? Eta, ezaten genuen bezala urte batzuk pasa dira, estatutu horretatik aurrera, eta oraindik ere, erabilera familiatik eta eskolatik kanpora edo haratago eramateko, ez? Lan arlora eramateko, oraindik ere laguntza behar du euskerak, ez? Eta normalizazio bide horretan, pausoak ematea ezinbestekoa da. Orduan, Ekonomisten Elkargoan, inkestek eta esaten duten bezala, 73 edo, badauzkate euskara ezagupenak, bai? Orduan, 1989an hartu zuen elkargo honek bere konpromisua euskara areagotzeko eta gehiago sustatzeko, bai? Eta lan munduan laguntzeko. Orduan, 2018an bereziki sortu da euskara komunitatea deitzen diogun batzorde hau, helburu desberdinak dituena, baina beren artean esaten dugun bezala lana euskeraz egin ahal izateko topagune izatea, laguntza ematea, bultzatzaile eta jarduerak antolatzea.
Ordan 2020an erabaki izan hiztegi tekniko bat egitea, proiektu bat izan zitekeela ideia on bat eta gai desberdinak zeuden, arlo desberdinak, fiskalitatea, finantzak, auditoretza edo beti daude gauzak garatzeko eta lantzeko, baina azkenean auditoretza eta kontabilitatea, erabaki zen momentu honetan behar zuela beste aurrera pausu bat, Ez da lehenengo pausua, kontabilitatea aspalditik dago euskaratzen, baina beti ere falta zaizkigu, oraindik ere normalizazioan beste pausu batzuk. Ordan, aurrekari bezala 2007an kontabilitate plan orokorra aldatu zenean, berri atera zenean, horre egin zen itzulpen bat, ekonomisten elkargoak eta UCIren laguntzarekin, eta unibertsitateen laguntzarekin, eta, konkretuki gure sailean, aspalditik ibili izan diren pertsonak, Agustin Arquizia eta Itxaso Zaitegi eta Gaizka Zubiaur eta Itzi Arazku, eta jente asko ibili izan da urteetan kontabilitatea itzultzen. Eta azken urteetan, Izaskun Ipinazar eta Edurne Aldazabal ere, konkretuki kontabilitate memoriak, urteko kontuetan agertzen diren memoriak ere, eta auditoretza txostenak ere, euskalduntzen. Guztien lana ere kontuan hartu behar dela aurretik. Ordan, konkretuki proiektu honen helburua izan da, esan dugun bezala, normalizazioa eta bideoan ere esan duten bezala, lanean jarduten dutenak protagonista izatea, agente desberdinak protagonista izatea, erabiliko dutenak, eta beti ere aliantzak sortzea, orduan elkarlana egitea taldean, eta esan duen bezala garapen iraunkorreko helburuak, saiatu gara betetzen, 18. Euskal Herriko Unibertsitateak definitu daukana, kultura eta euskararen bultzatzea izatea, eta aliantzak. Orduan, eskerrik asko esan bezala, Mondragon Unibertsitateko, Deustuko Unibertsitateko, Nafarroako eta hemen dauzkagu kide batzuk, eta orduan parte hartu duten guztiei, plazerra izan desan dugun bezala lan egiten ibiltzea terminoekin eztabaidan eta oraindik ere 100% dena ere ez dugu konpondu, baina eta espero dezagun, hemendik ere aurrerantzean, urrengo urteetan ere, bide horretan jarraitzea, ez dago besterik, bidean dauden harritxoen gainetik pasatu eta bidea egiten jarraitu. Orduan, nire aldetik eskerrik asko eta besterik ez. Iñaki, zurea da hitza. Orain ez zaizu entzuten Iñakiren hitza. Bale, orduan pasatuko diot, bale. Entzuten zaizu? Uste zuten da horrendik, eskatzen dugun bakarra da kontabilitatea eta auditoretza hiztegi teknologiko hau erabiltzea eta zabalkundea egitea. Iker, Etxebesteri pasatuko diogu hitza, UCIren partetik hitz egingo duela, eskerrik. Kaixo denoi. Esan bezala ni UCItik nator, UCI da terminologia eta lexikografia zentroa, eta gure lan ildo nagusia da lexikoa eta terminologia normalizatzeko jarduera nagusi horretan egotea. Nola iritsi izan proiektu hau gana edo nola sartu ginen gu horrez? Ekonomilarien elkargotik transmititu zitzaigun kezka edo behar hori, inoak esan duen bezala, gogoeta bat egin, eta ekonomiaren edo kontabilitate eta auditoretzaren inguruko lexiko bat egiteko beharra zegoela. Eta konturatuta zeuden, eta terminologian gabiltzenak ere konturatuta gaude, esparru horretan berezik eta beste esparru batzuetan, badirela gauza batzuk ondo finkatuta ez daudenak, edo tradizio terminologiko desberdinak erabiltzen dirala, eta orduan bateratze behar bat zegoela. Adibidez, beza jasan egiten da, baina gero zer egiten da, beza jasanarazi edo erasan, edo batek modu batera erabiltzen du, besteak bestela, eta hori nolabait bateratu edo finkatu beharra zegoela. Orduan, kezka horri erantzun nahian, pentsatu zen, kontabilitate eta auditeritza hiztegi bat egiteko egitasmoa, eta gugana jozan horretan lankidetzan aritu gintezen. Horrelako ekimenak oso interesgarriak dira guretzat, azken batean funtsezko lan egiten dute horrelako ekimenek euskararen normalizazioari. Gauza bada terminologia egitea, metodologia zuzenaz egitea, eta metodologiarekin egin behar da, eta ez edo nola, terminologia tentuz egin behar da, baina hori ez da nahikoa. Metodologia zehatza erabiliz lan onak egiten dira, lan erantzun bat ematen diotenak behar konkretu bati, erakunde edo aditu batek daukan aditu bati, baina hortaz aparte terminologiak badu beste egiteko bat eta bete behar du. Eta ekimen individualek, lan nolabait proposamen individualek
isolatuek ez dute betetzen terminologiak bete behar duen egiteko nagusienetako bat, eta da, eragile espezializatuen artean, adituen artean, diskurso espezializatu bat bideratzea, elkar ulertzea bermatzeko, ezta? Orduan, proposamen desberdina balin badaude, elkar ezagutza hori edo ezagutza bateratuan transmisio hori ez da gertatzen. Eta adibidez, kasu tipikoa izaten da, unibertsitateetan, justa esparru baten transmisioa hezkuntzan egiten den, proposamen desberdina balin badukate unibertsitate desberdinek, gero ikasleek jasotzen dute proposamen hori, beraiek lanean proposamen hori erabiliko dute, eta nolabait dikotomia hori zabaldu egiten da. Orduan, ezinbestekoak izaten dira, eragile askoren arteko elkarlanean oinarritutako proposamen lexikoak bideratzea, diskurso espezializatu hori ahalik eta konvergentena izan dadin. Orduan, esan bezala, horrelako ekimenak oso interesgarria dira, adostasunean sortutako proposamenak, eta gero noski horrek egiten dion normalizazioari egiten dion laguntza edo ekarpen hori gero errespetatzea. Alegia, adostutakoak guk hemen pasa ditugun orduak eta izerdi guzti horiek ez dute zertarako balio, baldin eta hor adostutakoa errespetatzen ez badegu edo gure egiten ez badegu, ezta? Orduan, hor ziklo hori izten ez bada, ez du balio. Baina, ekimen hauek guretzako oso importantea dira eta ezinbestekoak dira. Batez ere, zoritxarrez gure bezalako hizkuntza batean, normalizazio bidean, esan den bezala, normalizazio bidean dagoen hizkuntza batean, jakintza gai espezializatuak behar dute alako garraio bideon bat, eta terminologia diskursoaren funtsa egiten duen egitako bat. Bestela, segurtasun falta sortzen da diskursoan, elkar ulertzea oztopatzen da, eta ez da behar bezala egiten. Orduan, ekimen horretan parte hartzeko dituzu goten, dara, uzeik ze interes du, edo nola enkajatzen da uzeik ekimen honetan. Esan bezala, gure ekimen garrantzitsuenetako bat da, terminologiaren normalizazioan aritzea. Orduan, bete-betean jotzen zuen ekimen honek gure helburu nagusiekin. Gu beti ibili izan geha, hizkuntza agintaritzek proposatutako arau eta gomendioak bat egitelan horretan, eta horiek errespetatuz bideratzen den terminologia normalizazioan jarduten. Gure terminologiaren lanaren hildo nagusia da, euskal termen bidez, euskerazko datu banku publikoaren bidez, terminologiaren normalizazioan aritzea. Euskal datu banku terminologikoa sustatzeko, Jaurlaritzak gizunez dauka terminologia batzorde bat, eta horrek landutako terminologia gintzan, eta gero hori euskal termen daukazio konsultan, proposamen terminologiko. Hori da gure lan hildo nagusia. Eta lan hildo horretan badaude, gai honen inguruko bat iztegi nolabait adostuak, herri ogasunarena, eta barrez. Baina, ekimen nagusi hortaz aparte, lan hildo nagusi hortaz aparte, sortzen dira, lan sistematiko horietatik kanpo sortzen dira beste horrelako ekimenak. Oso interesgarriak lehen esan duen bezala, normalizazioari eta konvergentziari begira, eta orduan horrelako lanetan eraritzen gera, eta guretzako eragile asko parte hartzen duten lan hauetan gu ere aritzea eta gure laguntzaz konvergentzia hori sustatzea bete-betean da. Orduan oso interesgarri izan da, lehen aipatu da, hainbat unibertsitate, ekonomelarien euskal elkargoa eta herri kontuen euskal epaitegia parte hartzen zuen lan batean, parte hartzea oso interesgarri. Eta, aprobetxatu nahet, eskerrak emateko adituei, ze oso jarrera proaktiboa izan da, eta askotan ez da hori gertatzen, eta izan ditugu gure gora bera, gure eztabaida, baina beti jarrera honean, eta esan dudan bezala, adostasun horren bila ditugu gure, eta hori, eskartu nahi nuen, hau aprobetxatuz. Nola landu dugu edo ze prozedura jarraitu dugu, lehenengoa terminologi lanetan izaten da bezala, izaten da korpusa biltzea, ze material erabiliko dugu edo zertan oinarrituko dugu gure lan esparrua eta nondik lortuko dugu kontzeptuak edo jakintzagaiaren elementu unitate nagusia biltzeko. Hainbat material erabili dira, adituek eskainitakoak, baina nolabait iturri nagusia edo ardatz nagusiak izan dira lege kodeak edo eraguntza nagusiak. Finantza kontabilitatearen eta sozietate kontabilitatearen kodea, kontuen auditaritzaren kodea eta kontabilitate publikoaren are bai. Eta noski gero aipatu den kontabilitate plana. Horri izan da nolabait material bilketa nagusia egiteko.
Eta gero, hor egiten dira prozedura tipikoak, ez? Hortik kontzeptuak ustu, zalantzak argitzeko adituen laguntza ezinbestekoa, euskerazko proposamenak egin, desadostasunak daudenean elkarlanean diskutitu eta erabaki, eta, zoritxarrez ezin izan dugu aurrez aurre egin, baizik telematikoak egin ditugu gure bilerak, baina, lortu dugu adostasun batera, eta niretzako esan oso bide interesgarriak, nik uste, zeharkatu dugula denon artean, ez? Da ze emaitza izan da, lan guzti honen emaitza izan da, nahi genuen batez ere konsultarako baliabide azkar eta simplea izatea, ez? Orduan, adituek, edo erabiltzaileek, edo eragileek zalantzak argitzeko erabiliko zuten baliabide praktiko bat. Horregatik, oraingoz behintzat, euskara gaztelania lexiko elebiduna da, ez da, terminologian ohikoa izaten da, kontzeptuak ondo definitzeko definizioak, eta, guk oraingoz ez du definiziorik, eta behintzat da zalantzak argitzeko lexiko elebidun bat. Ditu 1122 sarrera, beraz 1122 kontzeptu lantzen dira, eta terminologia ohikoa den bezala, lan sistematikoetan, sailkatuta daude kontzeptua gaien arabera, gai eta azpigaien arabera, eremu zuhaitza deitzen den egitura jerarkiko batean, hartzen dira, ez dut goiti bera esango, baina kontabilitatean badaude termino orokorrak, urteko kontuak, eta gero kontabilitate, kontu auditoretzan ere, jarduera, gainbegiratze publikoa, eta hor, eremu zuhaitzorren arabera daude sailkatuak, eta orduan konsulta egiten denean, fitxa bakoitza, kontzeptu bakoitza dago bere arrol jerarkiko horretan kokatua zeri buruz ari dan edo zegaitan dagoen. Eta, ondorio gisa, esan nahiko nuke, guk ohiki erabiltzen ditugu, metodologia eta irizpideak erabiltzen ditugu, hortan oinarrituta landutako lan bada, eta orduan ondorioz bermatuta daude, oinarri bezala, zehaztasuna, iztegiak zehatza da, bilatzen danak zehaztasun bat du oinarri, koherentzia, barne koherentzia dauka iztegiak, hor ere onginalako eztabaidatzen da, orduan, hor egiten den proposamen terminologikoan, iztegi barrokoan koherente izango da, sistematikoki landuta daudelako eta eztabaidatuta daudelako, eta gero, eta niretzako bereziki importantea dana, kanpo koherentzia ere badauka. Hor, egiten den proposamen terminologikoa, bete-betean proposamen horrek bete-betean jarraitzen dio, lehen esan dudan, hizkuntza agintaritzan, euskaltzaindiaren, noski, eta terminologia batzordearen hildo nagusien araberakoa da. Lehen esan dudana, lan isolatuak ez daukate etorkizuna handirik, baina araugintza eta dokumendiogintza nagusiaren kontra dijoaztenak ere ez dute etorkizuna handirik, edo behintzat gatazkatxoak dira, kurpilean makila sartzen dituzten gauza dira. Orduan, bermatuta dago hiztegi barruko koherentzia, eta euskal normalizazioaren arugintza orokorrari begirako kanpo koherentzia hori ere. Lehen esan dudan bezala oso garrantzitsua da erabakitakoa errespetatzea eta erabiltzea, orduan funtsezkoa da sozializazioa. Beraz, hiztegi hori jarri da elkargoaren webgunean eta badago Euskalter Datu Bankuan ere. Orduan, erabiltzaileak eskura izango du proposamen hori konsultatzeko eta erabiltzeko aukera, eta gero ere dago proposamen hori edo lexiko hori etengabe eguneratzeko aukera. Orduan, modu dinamiko batean eguneratu daiteke eta erabiltzaileak beti izan dezake eguneratzeak gertatuz gero proposamen berria eskura. Eta azpimarratu nahi nuke oso garrantzi bereziko dela hori arloko adituek adostutako lexiko bat da, eta beraz erabileran edo esparru honetan protagonistak direnek adostutako edo landutako hiztegia da. Eta beraz, lehen esan dudan, erabilera ziklo horretan pedalari bueltak ematen eragile nagusiak izan ditezkenak. Proposamen lexikografikoa iristen bada, terminologikoa iristen bada, hezkuntza munduan etorkizuneko ekonomialari, enpresarien altxor terminologikora beraiek hori erabiliko dute, eta orduan erabileraren zikloa, normalizazioaren zikloa bermatzen da errezago. Eta hori guretzako oso garrantzitsua da horrelako lanetan. Eta funtsezko egitekoa egin dezake. Eta, maitzeko berriro ere, eskertu, aditu eta eragile guztien jarrera, lanerako gogoa eta gauzak adosteko borondatea, eta, gure aldetik etorkizunean ere, horrelako ekimenetan parte hartzeko prest, eta gure helburua horixe baita, ez? Orduan, gure prestasuna adierazi eta eskerrak eman, besterik ez daukagu.
nire aldetik gehiago ez. Iker Etxebeste, eta, bueno, nik lehen kontabilitatea irakaslea naizen ez gehiago egin dut unibertsitateen inguruan, baina bai, berak esaten duen bezala, bestelako eragile batzuk ere egon dira, besleen artean Eusko Jaurlaritzako ekonomia arloa, eta, bueno, hemendik ekonomisten elkargotik ere auditoretza edo kontabilitate batzordea ere berak ere bultzatu izan zuen. Ni Euskara batzordeko kidea naiz, baina kontabilitate batzordeko kideek ere bultzatu zuten, eta, bueno, eta esan bezala, kontuen epaitegiak ere egin du lana, bai dirua emanez, babesa emanez, baina bai teknikoki ere laguntza emanez, eta ez duen bezala, profesionalik eta arlo desberdinetako eragileek parte hartzea inportatea zer, eta edurrone intxarbek egingo ditzikin orain. Eskerrik asko, egun hon. Eskerrik asko gonbita luzatzeagatik, hemen egoteko. Herri kontuen Euskal Epaitegin izenen atorni, eta kontoko de pixkat gure erakundea zer den. 1998 sortu zen lege bidez, legebiltzarran baitako erakundea da zuzenen, eta erakunde burujabea da. Gure lana Euskal Sektore Publiko finantza eta kontularitzako jarduera fiskalizatzea da, eta organo gorena da hortako. Fiskalizazioa auditoretzan bidez gauzatzen da, eta diru publiko jasotzen duen erakunde guzik, eoia guzik, fiskalizatzen ditu epaitegiak. Urtero lan plangintza bat onartzen da, badaude urtero fiskalizazio gaidian erakunde errepikariak, eta gero aldian fiskalizatzen diren beste batzuk. Legebiltzarrak hala eskatuta, edo norbanakoek egindako eskaera legebiltzarraren bidez onartuta, eta plangintza horren arabera lan egiten dute epaitegiko 80 langilek. Horietako 2 eren iaia auditoreak ditugu, eta auditoretzan dihar dute. Epaitegiak beti izan du euskararekiko kezka handi bat, euskaraz funtzionatzekoa. Egia da, gure lan jardunak txostenen bidez mamitzen dela, eta txosten horiek esku askotatik pasatzen direla behin betiko izan aurretik. Horrek eragozten du, esku askotatik pasatze horrek badu bere aberastasuna, baina alde berean eragozten du euskarak sortzez, txostenak sortzez euskaraz egitea. Ze euskaraz ez dakien ark ez du bestelako hizkuntza batean euskara hutsean sortutako paperik nahi bere aldean. Orduan, ez dira euskaraz sortutako txostenak plazaratzen, guztiak itzulpen bidez egindakoak dira, baina bide horretan gaude. Gehienak, teknikarien gehienek daukate 3. hizkuntza eskakizuna egiaztatua, eta horrek esan behar nahikoa maila ematen diela euskaraz lan egiteko, eta ahozko zerbitzuan ematen da maila hori eta betetzen da behar hori, baina idatzizkoan oraindik ez. Eta hor, nabarmen izan dugu hiztegi bateratu eta finkatu baten gabezia. Horregatik da hain garrantzitsua guretzako auditoretzaren gaineko hiztegi adostu bat izatea. Iazko, horren kontatuko dut pixkan hundik nora sartu garen gu proiektu honetan. Iazko udazkenean, ekonomilarien elkargoak, idazkari nagusiari deitu zion, edo lehendakariari berari ez dakit, proiektu honen berri emanez, eta hasieratik ikusi genuen beharrezkoa genula auditoretzaren txosten hori gure ibilbiderako. Euskaraz egin nahi dugun ibilbide horretarako. Orduan hasieratik baiezkoa esan, eta hasi ginen Ikerrek sortutako lantaldean auditoreak alde batetik, edo ekonomilariak alde batetik, eta gero hizkuntzan ditu edo hortan dihardugunok bestetik elkarlanean. Oso saio emankorrak izan dira, 1000 termino aztertu ditugu, 1000 ia 200, Ikerrek esan duenera. Berak pasatzen zizkigun, hasieratik pasatzen lagin osoa, eta aldiko 200-300 hitz jorratze genituen, horretarako hilabeteko edo 3 asteko epea izanik.
aztertu, oharrak atera, eztabaidatu, eta batez ere adostu. Eta horrela, auditoretzaren teknolekto bat sendoa, finkatua eta adostua lortzeko helburua genula. Eta benetan interesgarria eta niretzako oso aberasgarria izan da lan honetan aritzea. Uste dut emaitza oso ona izan dela. Niri gertatu zitzaidan gainera, ni Gabonetan COVID-a harrapatu nuen eta Derrior preso etxean gelditu behar izan nuen. Eta jabetuan itzen, gure txostenetan agertzen edo azaltzen zitzaizkigun hainbat termino lagin horretan zeudela jasoak eta nire iritzira behintzat interesgarriak zirela edo beharrezkoak. Eta orduan hartu nuen Fernando de Mendizabal dalako batek idatzitako 2018an idatzitako glosario de fiscalización dalako liburuki bat. Sektore publikoko hiztegia hain zuzen lantzen duena gaztelaniaz, eta hor ustuketa lexiko bat egin nuen, eta opari, Gabonetatik bueltan, ikerri eta lantaldeari, ez dakit berreunitzeko lagin bat, tori, ustez bukatua genuenean emanien. Eta kontua da hori, bai, sektore publikoak ere baduela bere hiztegi propioa eta horretan hanka motz zegoela hasiera batean landutako hiztegi hori. Orduan termino guziak ere landu genituen eta jaso hiztegi horretan eta nik uste dut horrekin borobilagoa eta guretzako behintzat egokiagoa dela emaitza. Hortan adostu genituen eta hor daude, terminoi edenak guztion eskura. Orain beharrezkoa duguna da, euskaraz lan egitea, adostutako terminologia hori benetan erabiltzea, denok bat bera erabiltzea, saiatzea horretan, eta ere indako bide hori, ernamuintzea termino guzti horiek, batzuk arrotzak, beste batzuk ezain beste, baina indar hartzea bide horrek. Eta hori da, eskerrik asko. Azken pausua emango dugu orduan eta benetan ikusiko dugu nola funtzionatzen duen hiztegi honek eta web orritik saiatuko gara kontsulta egiten. Bai, espada ere. Vale. Pixka bat handiago egian ere, bai? Bai. Orduan, ekonomisten elkargoan sartuko ginateke eta web horrian ekonomisten elkargoak aldu edo gazteleraz erabiltzeko edo euskaraz erabiltzeko aukera ematen dizue. Orduan, batetik edo bestetik berdin, baina, ni hemen euskara atalean nago eta orduan ikuste duzu pestaina desberdinak daudela, topagunea, orduan, zerbitzuak honetan, joan beharko ginateke azken lerrora. Orain, ez dit egiten, klik. Hemen, kontabilitate eta bestean ere irekitzen da eskumatara, baina, berdin da. Hemen, ezkerreko menu honetan, orduan ikusten duzu azkenengo pausua dela, kontabilitate eta auditoretza hiztegia. Eta orduan hemen dago kontsulta egiteko. Hizkuntza aukeratu beharko genuke, orduan nik egingo ditut bi kontsulta. Lehenengoan jarriko dut adibidez euskeratik gaztelaniara bagoaz, guk arazo handiak dauzkagu beti horn edekin, horn azten diren hitzekin, hornidura, horniketa, hornikuntza eta hor geneukan ere beti zalantza handia. Orduan, horrela jarrita bakarrik eta bilatzeari emanez, bateatzen dira horrela azten diren hitz pila bat. Eta orduan, ikerrek lehen azaldu duen bezala, emango lizuke, nun dagoen kokatuta, ez elkapenean. Orduan, adibidez, urteko kontuetan, ikusten duzue, badagola termino bat, euskeraz berrigiturutze hornidura deitzen dena, eta horrek gaztelaniaz, esan nahi duela provisión por reestructuración. Edo berdin, epe laborreko hornidura, provisión a corto plazo, eta, gehiago ateratzen bazaizkit. Provision guztiak argi dago, baina suministro, adibidez ere, horniketa bezala, horre beti zalantza izan dugu, hornizio, hornitze izan ditugu aukera desberdinak eta azkenean, horniketarekin geratu gara.
nire buruan noizbait zerbait ahazten bazait, ez pentsatu ez dudala erabili nahi, baina bueno, honek daukan abantaila da, edozein momentutan zalantzan gaudenean, konsultatu ahal izango dugula online mugikorretik edo edozein tokitik, web horrian dagoelako, bai? Bueno, hornitzaile proveedor, noski, bale. Eta orduan alderantziz egingo bagenu, berdin gora joango naiz, eta orduan erabakitzen badut gaztelaniatik euskarara ezagutzen ez dudan edo ziurrez nagoen hitz bati buruz, orduan jarriko dut balor 1000 dauzkago kontabilitatean. Bueno, 1000 ez, baina esan dut asko daudela, bale? Eta orduan balor jartzen badut, agertzen da, kuentas anualesen barruan adibidez, aktibo a balor negociable. Hori izango litzateke balio espena, nola balio esten den ikusteko, ez? Eta orduan balio negoziagarriko aktibo. Horre zalantzak eneuzkan zenba luzatu edo ez luzatu, esaldian esateko diren gauza batzuk gero terminoan laburtuago geratu behar direla, eta bueno, ajuste por cambio de valor, balio aldaketengatiko doikuntza. Cambio de valor, balio aldaketa, bueno, eta agertuko dira beste asko, entidad emisora de valores, erakunde balore jaulkitzailea, bale? Ordan ez da berdin balio eta balore, eta, bueno, ikusten duzue, asko balore, horregatik daude bi aukerak, ze batean da titulua bera, eta bestean zenbat euro izango diren, eta, bueno, ordan esan bezala ez da bukatutako hiztegi bat, ez dauzka definizioak, ez dauzka erabilerak, baina behintzat aurrera pausu bat, eta normalizazioan eta adostasun konvergentzia horretan oso esanguratsua izan dena. Eta, bueno, nik uste dut nire aldetik eta aurkezpena bukatu dugula, ez dakit beste zerbait esan nahi duzuen, Iñaki Ruizeri agian pasatuko diot azken hitza, berak agurtzeko, eskerrik asko teknikari guztiei ere, beti ere edozein jarduera posible egiteko jende askoren parte hartzea behar izaten da, eta, bueno, Iñaki, zure hitza. Bueno, gutxi ja, lehen esan bezala, euskara normalizatu behar dugu enpresaren eremuan, eta gaurkoa bidea markatzen digun adibide bikaina da, uste dut. Así que, mila esker guztioi, eta espero dut aurrerantzean ere lan taldean jarratzea. Egun ona izan denoi, eta, bueno, lan ona egin duzue, lana. Bueno.